aurreneko aldia sartzen zarenean, lehendabiziko gauza igertzen desuna da gozotasuna. Nola erakartzen zaitu. Zenbat argi dakan. Ze berotasuna daka barrutikan, baina niri gustatuko litzake markatzia eta azpimarratzia hor barrun dagon jendearen gaitasuna. Beraiek daude prest, denei laguntzeko, denei azaltzeko gauza guztiak eta denbora guztin prest. Profesionaltasun alde eta arlo hori batez ere azpimarratuko nuke, gauza guztiaren gainetik. Nire iritziz, Kursaal Jauregia egon leike mundu mailan, nik esango nuke lehendabiziko postuan, goi mailan.